Erika Likete sorgina txirulina da. Sopelan jaioa eta euskaldun berria da bera, unibertsitate garaian euskaldundua. Bere inguruan arazo bat ikusi zuen eta konpontzeko baliabideak sortzea erabaki zuen. Bere inguruko guraso asko etzekien euskaraz eta ume euskaldunak bazituzten. Horretaz jabetuta sorgina txirulinaren proiektua abiatu zuen gurasoek bere seme alabei esker euskara ikas zezaten. Izenburua da bat hor sorgina txirulina, Cuentos para aprender euskara juntatu txikiz, eta alde batetik liburuak lagundu aldu hori gurasoek euskaraz ez dakiten entzat, hau da 3 historiotxo ditu ipuin bildumak, eta testuak agertzen dira bai euskeraz, bai erderaz, eta horrela gurasoek jakin aldute zer kontatzen ari diren. Gero agertzen da esteka baten bidez entzuteko ipuina musikarekin, eta gero unitate didaktiko bat, eta horrekin historiakin lotuta dagoen hiztegia baita esaldiak agertzen dira. Eta horrela umeak lagundu aldio amari edo baitari euskara ikasteko. Interneten doako ipuinak eskegitzea izan zen lehenengo pausua. Euskaraz eta gazteleraz idatziak eta gerora musikaz lagunduta grabatuak gurasoek irakurritakoa zelan ahoskatzen den ikasteko. Horrekin batera, tailerrak eta ipuin kontaketa musikatuak ere eskaintzen ditu eta